Euskaltelek FTTR eskaintzen dizu, Fiber to the Room. Munduko zuntzik aurreratuena. Zer den azalduko dizugu? Nork ez du noizbait esan, wifi ez da bilgela honetan, ez da hemen ere, eta hemen ere ez, eta onlineko jokoetarako ere ez. Hemen da soluzioa. FTTR teknologia berri bat da aukera ematen duena, zuntza zuzenean, etxeko gela bakoitzera eramateko kableia guztiz ikusezin baten bidez eta zulorik egin beharrik gabe. Teknologia berri hau ezin egokiagoa da gamerrentzat, streamerrentzat, ikasleentzat edo telelanean aritzeko abiadurarik handiena behar dutenentzat. Baita korridore luzeak edo solairu bat baino gehiago duten etxeentzat ere, eta paretalodiak izateagatik wifi ondo iristen ez den etxeentzat ere bai. FTTR-ak abiadura maksimoa eta seinale sendoa bermatzen dizkizu etxeko gela guztietan. Gustatu zaizu? Berrikuntza gehiago ekarriko dizkizugu. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?